Kaixo lagunok, gaur gertatzen ari zaidan kasu paranormal kezkagarri baten berri eman behar dizuet. Duela hilabete batzuk, nire kotxeko kontrol paneleko mandoetan argitxo bat piztu zen, pixel batzuz osatutako mantxa bat. Eta egunetik egunera handitzen zijoala ikusita, argazki hau atera nion. Harrezkero, hazten jarraitu du. Hemen duzue konparazioa. Pixelez pixel doa, baina marra fraktal bat da, ez da lerro zuzen bat, ez dakit zer den, baina egunero hasten dela, egia da. Eta ez da gelditzen. Susmagarria ez da. Eta noski, susmoa hor dago. Inbasio estralurtar bat da. Pixelez pixel, nire autoaren panel hori inbadituko du kutsadura alienigena honek. Eta panela kontrolatu ondoren, autoaren gainerako partei ekingo die pixelazio kutsakorrak. Ez dakit auto barrutik edo kanpotik txapa inguratuko duen, baina gertatzekotan dago. Arriskuan nago. Zenbat denbora geratzen zait autotik irten eta Opel Zafira hau abandonatu aurretik. Eta nire kotxearen ondoren, ez ote du inbasioak mundua bera kutsatzen jarraituko pixelez pixel? Lau bat pixel aurreratzen badoa inbasioa egunero, zenbat geratzen zait? Zenbat pixel ditu nire kotxeak? Zenbat pixel ditu mundu errealak? Kalkuluak egin ditut. Mugikorreko pantailak 2 milioi pixel pasa ditu gutxi gora bera. Baina auto baten txapa estaltzeko zenbat pantaila dira hori? Eta hori ere kalkulatu dut, Fibonacciren sekuentzia, algoritmo neperiarreko 7,43 aldagai bakoitia, 630 telefono pantaila. Hori da behar dena auto bat estaltzeko. Hau da, pixeletan, 1.306.368.000 pixel. Beraz, egunean 4 pixel aurreratzen badu inbasioak, autoaz jabetzeko igaro behar dena den 326 milioi egun pasa. Edo beste modu batera kontatuta, 894.762 urte. Badaukat, denbora pixkat, kotxetik irteteko eta lasaiago geratu daiz. Zuek ere lasai, lehenago harrapatuko gaitu beroketa globalak eta ondorioz kostalde osoaren itsasoaren azpira joateak inbasio alienigena honek baino. Ze ondo ez da?